Bueno, lehenengo kanpainako 15 bakarrik nola zaudenez, pentsatu ekitaldi batzu egitea, hemen, Gipuzkoan, eta hartu itxineu, eskualdu dut herria handine, baite, Orduan Tolosaldean, Tolosa hartu ineu, eta etorra joan hitzaldi bat ematea, aurkezpen bat, dekalogo bat egin, baina batiz bat gehiago, arpeixe jartzea, gure diskurso honi, eta jendin interaktuatzea, berze galdera eusken, ose duda eusken, eta guk gutxera era gure idea hau zabaltzeko, eta batiz bat jendin interaktuatzea. Jende bati belarri sartzezikon, geuzek, txarlatan da hori dana, belarrik, tento dauna, beste bat bizualo izaten, bizket kartelak eta bideo motzak eta hola. Baina haude jendeat bizket interes espezialo eguna geixo sakontzeko. Helburu nagusia da Napar estatu rekuperatzea. Garai baten erreinu bezala eraute zaona, oin izango unan estatu kontzeptun rekuperatzea. Kontutu biherrineu, bai Inglaterra eta Frantzi eta gaur uneko Espainia behorire erreinu izatetik pasola, nun Espainiz ere erreinu zehitzen izaten. Gune inau, Napar erreinu errekuperatzie estatu forman. Jendearen erantzuna nolako izaten da? Oso harrera zabala eukitzen aiaiun, eta jende ondo hartzen aizun, batiz bat sare sozialetan, eta hola. Da horren espero inau, poliki hau gaina izatela normalin esponentziala. Ez behin ja pixket kosta hoitiala arrankatzi, baina behin arrankautu egun jendine errezo aliatzenin jendie geixo atxekitzeala. Ikustu nizen bat jende geixo da hola, ondita duda gutxio zatzuzkola jendiei. Orduan gatxoen prest da zai, haber pixket kaini emateiun beste ideologiseko, beste partiduek, porque momentun aiza eskulako pixket ignoratzen.